bertso eskola sortu zela 50 urte betetzen dira aurten. 2024 ken 50, 1974. Ez? Gipuzkoako bertsolari txapelketak urte hurren berezi hau omendu nahi izan du. Txapelketako irudia eurak omen dira. Lehen bertso eskola hark jantziko dio txapela Gipuzkoako txapeldunari. Egia, finala abenduaren 14an da, tani sarrerari gabe. Bueno, gonbidatuko naute ezta. Finalaren atarian, Almen bertso eskolaren sorrerari buruz arituko gara. Eskoriatzako Almen ikastolan bertso eskolak hasi ziren tokian elkartuko gara Patxi Goikoelea, Arantzazu Loidi, Jon Iñaki Izartzelaia eta Jon Sarasuarekin. Gipuzkoako bertsolari txapelketari buruz ari garenez, final aurrekoen errepasoa egingo dugu, Arrasate, Zarautz eta Oiartzungo bertsoaldiekin. Ongi etorri Almen bertso eskolaren hitzetik hortzerara. Debagoiena ez da bakarrik, emeuta hormigoia, tolosaldia ez dan moduan, baserrixak ta frontoia, mito handi bat dianez bixak, relato horri barre inbixat, zentzu gutxitxo dakoia. Apotzagako bertzo eskolen jarrera aurrerakoia. Izan zan gazte belaunaldixak jaixoteko arrazoia. Ta bueltan mondran nau holtzan, kosmosari hau eskatu notzan, txinpartetatik dragoia, egazurtetera doia. Berrogeita urte bete dira aurten, haur eta gaztetxoen lehen bertso eskola sortu zutenetik Lehintz Bailaran. Almen ikastolan hasi ziren aurren lehen bertso eskolak. Gipuzkoako bertsolari txapelketak urte hurren berezi hau oroitu nahi izan du, eta eurak izango dute aurtengo txapeldunari txapela jazteko ardura. Arantzazu Loidik jantziko dio txapeldunari txapela, eta Patxi Goikoleak 25 urte zazpiko bertsolari honenari emango dio saria. Patxi, duela 50 urte sortu zenuten lehen bertso eskola hemen Almen ikastolan, nola bururatu zitzaizuen bertso eskola sortzea? Bueno, ikusirik hemen etzegoela bertso zaletasunik, ambienteik etzegoen bat ere, gogoratu zitzaigun astea. Horretarako aurretik bilera batzuk egin genituen, Juanitoak izu eta Santi Iparragirrekin, nik bertso zaharren liburua banekan, da ari kopiak atera, eta banatu eta arekin. Eta hasi bazineten hasi, larumat goizetan, eta sekulako aurpila. Bai, propaganda pixka den gendun horretagako, eta propaganda horretan danak apuntatu ziren. Laguna apuntatu zen, bestiare baita danak. Eta ez dakit, 25 olako bat ziren. Eta zer egiten zenuten? Bertso zaharrak kantatu? Kantatu, bertso zaharrak kantatu eta kantatu. Buruz ikasi. Buruz ikasi, bai. Eta gero batzuek etxerar eramaten zituzten bertso horiek eta etxean ideek itzeuketan guratzuk asko zeuden. Ahi ere puskat moitu baratzei, inurtza, bakutsak. Zuk Arantzazu nola gogoratzen dituzu, egun horiek edo garai horiek, aste horiek? Oroitzapen gehiago daukat gerora, nola handik taldetxo bat, hasi ginen apotzan biltzen, bapatean pixka bat gehiago trebatzera, eta lagun arteko oroitzapen bat daukat. Ez da, Patxi? Gu ginen lagun talde bat, eta Patxi, Juanito eta Xanti, hiru aita, guretzako referente zienak. Eta nola hasi zineten, bertso zaharrak ikastetik, ondoren ja bapatean egiten astera? Bueno, ikusirik batzuek askoz errezaukan
jasota zituela bertsuak eta orduan egin genduen aukeraketa bat. 8 mutil da 2 neska, uste duzirela, errezago biltza zienak eta zan genduen, hemen da bertso zaletasuna bakarrik ez, hemen bertsolariak atera behar ditugu. Eta gainera orduantxa atera zuen Amurizak rima iztegia, guk estrenatu gendun, eta gure izan zen, hori azkenengo urtia olazan, egun batetik bestera, iriki zitzaien barruko zero botatzen hasi ziren. Arrasateko final aurrekoa, Oiana Iguaranek irabazi zuen 519 puntu eskuratuta. Iguaranek finalean kantatzeko txartela eskuratu zuen. Beraz, hauek dira 2024ko Gipuzkoako bertsolari txapelketako finalistak. Alaia Martin, Andoni Rekondo, Aner Peritz Euskitze, Anela Baka, Beñat Gaztelumendi, Eneritz Artetxe, Nerea Elustondo eta Oiana Iguaran. Edabide bateko 2 arduradun zarete. Zuk mantxi uste duzu isa sare soziala usteko garaia dela. Oiana ez dago ados. Berriakoak gera lanean, egunean, ta aldala jardun nahi dugu, horren modu txukunean. Isa usteko garaia da isa, oraintxe gaude unean. Gauza gehiegi esaten dira, anonimotasunean. Anonimoki jardun direnak naiz izan nahiko botere. Guk egunkari nazional gixan egiten dugu mesede. Euskaraz non nahi ta nora nahiko agertzea baita xede. Gure hizkuntzak egon behar du nahi ez dun tokitan ere. Bai baina isan somatzen ditut, dabiltzala hainbat putre. Anonimoak izaki jarriz, horren beste kontu kutre. Bai euskarari bide ontatik, eman beharraina urte. Nik benetako kazetaritza lantzea desio nuke. Kazetaritza serioa da, berrian beti eredu. Euskaldunen bat dagon tokira, araxe nahi degu heldu. Mastodonten tablu eskain ere, sartzeko pronto gaudegu. Fake newsen tabulo artean ere egin dezakegu. Kazetaritzak behar du ordea, horren beste gizalege. Ta errugabeak ezin du izan, anonimoen titere. Hori kenduta orokorrean, izango dugu mesede. Gu ere sartzen gaituzte eta beraien sakuan ere.
Gure irakurle kritiko finak bereizten du berehala. Komunikatu dezagun beste sareetan gabiltzala. Baina izan ere ez da etengo inoiz gure egin ala. Total ez urta aragizkoa da gure sare soziala. Zu Alaia autosaltzailea zara. Eneritz berriz eroslea da. Alaia autosaltzailea da eta Eneritz eroslea. Zu etorri zarata, etxera enoa, zatoz sakatu, ezazu frenoa. Baliotsua data oso modernoa, ze iruditzen zaizu todoterrenoa, ze iruditzen zaizu todoterrenoa. Saltzen hasia zera gutxika gutxika, naiz urrundik etzen dun añonaren pinta. Zure proposamena hobeda utzita, todoterrenorako nahikoa naiz nita. Todoterrenorako nahikoa naiz nita. Ze autoestima hori, iaia abusu, eta saltzailea ere zuretzat ze luxu. Ona naiz esanez ni, zurlur utzi nauzu, autosaltzailea izuzuk ematen duzu, autosaltzailea izu, zuk ematen duzu. Berez nahiko nukena, kotxe bat hain arrunt, baina albada jarri, bere barruan zut. Beraz egin beharra proposamen batzuk, nik nahi dudan guztia ez duzu saltzen zuk. Nik nahi dudan guztia ez duzu saltzen zuk. Bueno, behar bada bai, sinestu zortean, eta aurrekonturik ez daukat blokean. Beraz esan ezazuzuk lehen kulpean, zenbat zero dituzun kontu korrontean, zenbat zero dituzun kontu korrontean. Naizta negoziatzen jarraitu luzaro, ziur zure zeroak doaz aratago. Zorte kontuarena egin zait arraro, 20.000-tik gora zorterik ez dago. 20.000-tik gora zorterik ez dago. Beraz zortearengan duzu utxunea, bertsolaritzat dizut nik begirunea. Hartu tuingo bat zerbait, merke emakumea, eman behar duzue, itxura xumea, eman behar duzue, itxura xumea.
Naiz eta itxurarik enuken nahi gorde, plazarik plaza gabiltz, sarritan dotore, naiz gure modukoa, litzaken tuingore, garraio publikoan segitzea hobe, garraio publikoan segitzea hobe. Bada ohitura bat denboran iraunduena eta da gaur egun ere bertso eskoletan oraindik bertso zaharrak kantatzen direla bertso eskola hasteko eta hori ere garrantzitsua da, ezta? Nik uste dut hori izan dela azierto handi bat, bai doinuak ikasteko, bai hizkuntza trebatzeko eta bertsoak buruz ikasteko habilidade hori guk oraindik uste dut alkartuko bagina, alkartzen garenean haste gara bertso zaharrak kantatzen eta buruz dakizkigu pila bat. Eta hori betiko gelditzen da, almazen hori, bai. Eta gero hau Gipuzkoa osora nola zabaldu zen, Patxi? Ikastolen federazioa hanginen. Da, antxe presentauen duen, esanaz, burudina lan zendan toki baten da bertsozaletazunik ez daun tokian bertsolariek baldin bagatoz, horri mugitzeko zerbait egin behar da. Txapelketa jarri, edo bestea, eta zer etzingo litzake landuz, gero, oihartzun baten, edo Hernani baten, edo hori eraman genduen. Diputatu hartuta zegoen, Zarauzko alkatea zena, Imanol Murua, eta bertsozale aparta zen. Harek bultzatuta, liberatu zen bat, Mikel Mendizabala. Mikel Mendizabalek hartu zuen hori, oso ondo, zegoen, oraindik materialik ezarreren, berak egin zuen eskema bat, berak prestatu zuen, lan handien zuena, eta gero oihartzungo batek ere lagundu zion, pixkat, Kasabonek lagundu zion. Handexik azita, urtik. Eskolarteko txapelketak ere izaten ziren orduan, eta nolako izan zen topatzea bertso eskoletan ibili gabeko gazte horiek eta zuek bertso eskolatik zentoztenak, Arantzazu? Hori polita izan zen. Guk lagun talde bat egin genuen, eta eurentzako behusteot izan zala babes handi bat. Alkarrekin hasita geunden talde bat, eskolako talde bat, bertso eskolatik zetorrena, udanok, eta gero Euskitze, eta Ganatx, eta Andoa Indarrak, Soso Zabalda, Oiartzabalda, edanok gurera, alkartu batu inginen. Eta oso polita izan zen, lagun arte hori sortzea, ezta? Eskolartekoaren bueltan, eta gerora ja eskolartekotik kanpo, gazte taldeak. Zu einaut igarlea zara, agin bezeroa da. Naiz eta nik begila daukaten kaskarra, hemen emaitza degu benetan azkarra. Sentitzen dut naiz dezun oraindik indarra, oso laburra dezu eskun marra. Hori txarra ote dan, diot nerekiko, argi sumatzen zaitut, azkar pletoriko. Baino ez dizut sinisten txarra zerakito, bestela horren pobre etzinan biziko. Beti gutxi esten da pertsona abila, ta gutxi etortzen da erantzunen bila. Zu laster ezeoteko oain agin ila, kerik gabe ibili ipintzan parrila.
Nik ez daukat gogorik langintzak nasteko, ara hemen laukarta batekoz besteko. Sega luze bat dauka enuen usteko, garaia ote dan belarra mozteko. Laukarta aipatuta 11 mespretxu, normalaritzea emaitzakin kexu. Igual musan moduan uler dezakezu, nola baita esateko joko gutxi dezu. Jokorik ezak ere baduen kantua, eta nik argitu nahi nukenez patua. Ara bihotz haundi bat orain tokatua, einaut zein da nerekin enamoratua. Maite mintzea dezu hortxe lotzekoa, inor ez dozurekin gaur erotzekoa. Barkatu baino nauzu gor jotzekoa, bihotzak esan nahi du bihotzekoa. Olakorik gaur arte entzun gabe inun, pozik nentorren eta nuako petilun. Eskerrik asko eta bani lagun, enula pagatuko igarriko zenun. Bikotea zarete. Une gogorra bizi izan duzu elkarrekin, baina indartuta atera zarete. Aseran ginen nerabe, lotxati eta erabe, gero guraso izan naia zen, egin gure jabe, sofan mantapean bare, gertu gertu parez pare, aurra etzaigu etorri baina, gu hementxe gaude, aurra etzaigu etorri baina, gu hementxe gaude. Abortu bat arriskutsu, naizta gusaiatu sutxu, azkenerako kuleroetan, zenbat odolputzu, orain ondoan zaitutzu, gazteak gera zeluxu, esan didate lasai beste bat, edukiko duzu. Esan didate lasai beste bat, edukiko duzu. Udazkeneko orbela,
leio atzean ordela, izan ezarren jakin ondoan, egongo naizela, bizi izan dugu horrela, tabu bat balitz bezala. Gero jakin dut beste askori gertatu zaiela. Gero jakin dut beste askori gertatu zaiela. Ala ondorioztatzea, mina balioztatzea, tabua denez normala beinat, guri kostatzea, espero zen ospatzea, ta ez minau ozkatzea. Baina batzutan zeinen zaila den hau ahoskatzea. Baina batzutan zeinen zaila den hau ahoskatzea. Bai ederki da kostatzen, gertatua ahoskatzen, azalez begiz eta ahotsez, saiatzera goazen, gu ametsak proposatzen, sendatzen eta osatzen. Ta bitartean segidezagun zauri hau goxatzen. Ta bitartean segidezagun zauri hau goxatzen. Fetua ezin errolda, barrua lokatz estolda, indartu gera, goxatu gera, ala izango da, bilduz elkarren ondora, hilbera edo hilgora. Berriz saiatu aurretik hartu, dezagun denbora. Berriz saiatu aurretik hartu, dezagun denbora. Senideak zarete. Zuen gurasoek urrezko ezteiak beteko dituzte gutxi barru. Zer oparitu pentsatzen hasi zarete. Bi hoiekin asmatzen ez dago erraza. Zuetzara eta ni ere naiz kapaza. Beraiena ezkontza gurean asmasa. Lasai zenik sorpresaz beteta dut kaxa. Urrezko sorpresarik ez daukat ordea. Ferrero Rocher kaja atzean gordea. Baina eta bonboiekin horren da bordea. Igual beste zeo zer daukagu hobea. Txokolate bainu bat omen da oso ona. Baina horrek zehazki nun hartzen du forma. Balneario batean etorrita ona.
Ideia hoiek dira zerbaiten sintoma, bainuak neri emango, bailidaken nazka. Baina oparietan badu arrakasta. Aitarentzat onena ardoa eta gazta. Bateko masajea eta besteko bazka. Alkandora berri bat hartu dezakegu. Hori edukiko du agian eredu. Zeren daukanak mende erdia bete du. Eta horrekin dugu nahikoa ernegu. Ta gure amarentzat kasualitatea. Igual belarritako bati joatea. Oparirik onena agian pakea. Balneariora bera bakarrik joatea. Bientzako moduko zerbait egongo da. Ba ideia pila bat badatoz gogora. Bertxotara joateko badute denbora. Ainolakoa izan behar da urrezko boda. Aukerarik onena balnearioa. Hortxe bukatuko da gure jarioa. Baina gure soldata ze prekarioa. Urrezko ezkontzena ze usadioa. Eskolari buruz ari gara, bertsolariak etortzen zaizkigu burura, baina bertso eskolek ematen dituzte oraindik ere, eta zuenak ere eman ditu gai jartzaileak, epaileak eta bertsozaleak. Batez ere nik uste dut hori izan dela bertsolaritzan oihartzun gehien eragindabena. Bertsolariak ere bai noski, belaunaldi ezberdinak, baina publikoa sortzeko eta girua sortzeko eta bertsolaritza entenditzen daben jendea sortzeko balio izan dau. Gipuzkoako bertsolari txapelketak duela 50 urte sortu zen bertso eskola hau, Almen bertso eskola omendu nahi izan du, bai udaberriko fasean, bai udazken honetan, nola hartu zenuten zuek hori? Bueno, baten batik gogoratu zaiola eta guk pozik hartu, no? Sorpresa. Akordatzia ere politia izan, ezta? Eta gu geu akordatzen ez ginen gauza 50 urte, ezta? Bai, mugimendua handi baten hasiera izan dela aitortzea, nik uste politia dela. Eta txapelemaleak zuek izango zarete, Almen bertso eskola, baina arantzazuzuk izango duzu ardura hori. Ez da ardura makala? Bai, ontsa konturatzen hasi nahi zer dan. Nik ordezkatu ingo ditut eskolako, gure eskolakoak, eta eskoletatik pasadien hainbat eta hainbat bertsolari, bertsozale, ni bintzat ez naiz ni, baizik eta nire atzetik, hori, bide hori egin duen jendearen ordezkaritza bat bezala edo, esango neuke dela, niretzat bintzat. Eta Patxi, zuk 25 urtez azpiko bertsolari honenari saria emango diozu? Bai, no, ikusiko dugu. A ber, bueno, nire berdin, ilusioz eta zera, ez dakit noraino, baina 25 urteko zera, ziur bertso eskolatik pasatu direla eta euren ariketak egindakoa dela. Gure hasierako ariketak egindakoa dela. Bueno, apozik emango dio, txapela. Arantzazu eta Patxi, eskerrik asko. Zuri. Eta finalean ikusiko dugu elkar. Hori da, eskerrik asko zeuri bai. Istripu baten ondorioz, gurpildun aulkian geratu zinen. Geroztik, ingurukoek errukiz tratatzen zaituzte. Ondo dakigu zenbat arrisku dagon errepide
tripulatza eduki nuen, ia hila bertan, geroztik 3 urte erromes, hainbeste ospitaletan, rehabilitatze bide luze, bat daukat ja gurpiletan. Bizirik nago, pozarren nago, eta esaten dut benetan. Hementxe nago beste aukera bat, etorri zaidana bueltan. Baina aldiro galdu nuena dago zuen begietan. Dago zuen begietan. Bizi berrian izan nahi ditut, bi begiak irekiak, naiz nere pauso guztiak izan, narrasean polikiak. Bano aurrera naizta zuentzat, izan hain pauso txikiak. Neretzat bide luze bat dago, osatzeko edukiak. Badakit nola funtzionatzen duen, gaitasunen irukiak, ta naiz bizitza mugatzen didan, neurri batean aulkiak. Askoz gehiago mugatuko dit, niganako errukiak. Niganako errukiak. Lankideak zarete. Urte asko daramatzazue elkarrekin lanean. Azken aldian urduri joaten zarete lantokira. Eguzkitik eguzkira, 11 urte guztira, orain dirua falta dalata, mantatikan tira. Gure kooperatiba pixkana itzaltzen ari da, baino zergatik daude guztiak gubiloi begira. Baino zergatik daude guztiak gubiloi begira. Kooperatiba abaro, ta gu bitipo arraro, nunbait diruen poltsak jadanik, ez daude oparo. Gu susmagarri akabo, nire sinetxita nago. Bioi begira daudela denak, zui pixkat gehiago. Bioi begira daudela denak,
zui pixkat gehiago. Garaia deta zaltzeko, zergatik nagon trantzeko, nere bizitzan dena dijoa, aurreko zatzeko. Ez tegu ezer galtzeko, ta nabil lapur antzeko, enpresa ere prestatu dute txinara saltzeko. Enpresa ere prestatu dute txinara saltzeko. Natar izen abizen, oiei saltzea komen izen, ta bitartean guk omen dugu patrika bat gizen. Zure argudio ta itzen, atzean zabiltza fintzen, hartu aldezun ez dakit baina, ez dizu luzitzen. Hartu aldezun ez dakit baina, ez dizu luzitzen. Ez det onartu nahi kulpa, argatik hasita buka, luzitu gabe nabil enpresan, disimulatuta. Eskuak kutxan sartuta, nabilela onartuta, langabezira nijua baino, neriak hartuta. Langabezira nijua baino, neriak hartuta. Zaude triste bezela, ezin ziteken bestela, baina onartzen dut agin neretzat etxeko zarela. Aitor pelota itzela, pentsatu izan dut horrela, erdia eman ta esango dut bera izan dela. Erdia eman ta esango dut bera izan dela. Atoz, atoz, Salvador, ez izan kezkik. Almeneko lehen bertso eskolako kide ziren Jon Iñaki Izartzelaia eta Jon Sarasua. Umetan bertso giro eta lagunarte goxoan bizitakoak ongi gogoratzen dituzte oraindik ere. Ezer gehiago, nahiko ez genduke ziur nago, sinistu zazu, gure maite kutxuna zerazu. Gure maite kutxuna zerazu. Horre zituen, beste bat bebazuan, baina... Zenbat urte dituzte bertsoiek? Guk Salvadorri kantatuak, bera hil zan urtean, 76an, 50 urte, 48, lago bat. Eta nola egiten da bertsoiek oraindik gogoan izateko eta abesteko? Bueno, momentu baten edo txikitan ikasitatuko gauzak hiltzatuta geratzen die. Eta igual gaurkoak astu itxetugu, baina ordukoak
hor daude, ez? Gure kamaran edo ganbaran. Bai, nik uste tarteka berritu izan ditugula, ez da, elkartu izan garenetan daola. Baina egia da txikitan ikasitako bertsuak, hor gelditzen diala, eta oiek, eta gero lasartenak, eta nire sentimentuanak, eta... Bai. Berso pila bat ikasten genuen txikitan, hori izan zen gure pedagogia. Zuentzat, orain atzera begiratuta, ze izan zen bertso eskolan hastea? Ez dakit mundu bat ezagutzia, nire kasuan bintzet. Etxian zeo zer ezagutzen zen, baserrite ustapide eta zera, baina ez geneukanako referentzia zeik, eta niretzako bertso eskolan hastea eta gai izatea zerbait sortzeko eta esateko oso gauza aberasgarria izan zen, ez? Niretzat izan zen tradizio bat entxertatzea. Eta gero konturatzea hizkuntza jolaserako eta edertasunerako zala, ez? Ze momentu gogoratzen dituzue horrela bereziki? Xantik egin zigun bertso bat hasierako urtetan, igual bertsone baitu 50 urte, esaten du, eskoriatza Artxabal eta Aramaio arrasate, lau herritatik etorritako neska mutilak zerate. Larun batero gaur bezalaxe, elkartutzen bazarate, haundi eitean gu bezalaxe, abestu behar dezute. Eta alaxe ginen, neska mutilak ginen. Ja, oin dela 50 urtetik, hauek garbi zuten neska mutilak ginela, eta... Bai, prozesu bat izan zen, azken finean bertso zarretatik hasi ginen, eta gero hasi ginen fijatzen bertsoak ze osagai zituen, nola zegoen eginda, ez? Eta boliki sartzen, da jolas hortan trebatzen. Eta zer ematen zien gazte horiei batean aste horrek baduelako magia puntu bat? Enaiz gogoratzen, uste dut Xantiren etxe hortan izan zala, jarri mai baten bueltan, eta venga, guazen, puntutan hasiko gara. Halare nik uste, etzen, guri eziguten berso teknika bat transmititu, Amurizaren lan hori egiteko zegoen, ez da? Hiru gizon hauek, iritzei transmititu zigutela batetik transmisio bat, tradizio bat entxertatzea. Eta gero nolabait baita ere uste, transmititu zigutela bertsoa herrigintza zala, hola zerbait, ez? Urteak daramatzazu sexu bidezko gaixotasunei buruzko hitzaldiak ematen. Datuen arabera, goraka doa kutsatuen kopurua. Naiz sexuaz egiten den, batzutan hainbeste broma, ondoren gizarte hontan, gaia oso da sakona. Agian hartu dezake, pandemia baten forma, eta adi ez dagonak, nahi gabe jotzen du horma, izan daiteke sifilis, izan leike papiloma, ta beti agerikoa, ez da izaten sintoma, nik ez ditut bereizi nahi, sexu txarra eta ona, bakarrik informatzera, bidali oinaute ona. Bakarrik informatzera, bidali oinaute ona. Datu zerrenda bat daukat, orduan ez da gezurra, eta oso txikia da, zabaltzen dugun apurra. Festetan guztia ez da,
fandangoa furra, naiz eta ipintzen dugun, maiz feministen ikurra, honetan jakintza ez da, izaten beti ziurra. Eta nik nesken aurrean, maiz dardarka daukat lurra, ez baitiet egin gura, diskurtxotan iruzurra. Bereizi behar ditugu, kontua eta beldurra. Bereizi behar ditugu, kontua eta beldurra. Iritsi da 2024ko Gipuzkoako bertsolari txapelketa bukaerara. Abenduaren 14an jokatuko da finala, Donostiako Ilunbez ezen plazan. 8 bertsolarirekin. 5etan hasiko da saioa. Sarrerak irubebikoitza.bertsosarrerak.eus atarian dituzue salgai. Irteerak ere egiten zen juzten, bertsolariak ezagutzera. Bai, sortatxo bat bizitatu genduen egia esan. Eta guretzako momentu horiek oso bereziak ziren, ez? Nik uste sorte hori izan dugula gainera belaunaldi, esan ezagun ja oso zahar baten azken urteak ezagutzea, azken urtea, Salvador hiltzeneko urtean kantatu genion guk. Matxin hiltzeneko urtean joan genian bere etxera ari kantatzera. Uztapiderekin ere azken zeatan, egitea tokatu zaigu, Valentinen bitarekin ere bai. Aduzue hola momentu kutxunik oso gogoan asko gogoratzen duzuena? Niretzako oso momentu berezia izan zen, Matxin bizitatzera joan ginenean, Xanti iparraldera alde eginda zegoen, eta bagera matzan ez dakit hilabete bat edo bera ikusi gabe, eta guk pentsatu gabe eta hala, autobusean iritsi ginenean Matxinen etxera, gogoratzen naiz nola autobus kristaletik Xanti ikusi nuen, eta horrek eman zidan poza. Uztapedi egin ginen bisita ere berezia izan zen. Gero begia da, argazki, gero ezaguna bihurtuen argazki bat dagoela hor, eta horrek behar da gogorazten digu, ez da, baina... Jende aurrerako pausua noiz eman zenuten edo nolako izan zen? Benetako jende aurrerako pausua lehenbiziko bertso-eskolen lehenbiziko txapelketa, 80 nik uste. 81 zen. 81. Eta horixe joan ginen, gure artean kantatzetik, halako batean plazara, txapelketara zertzen ere arrastorik gabe. Bai, eta biok txapelmanakin etorri ginen, ez da? Bai, aurretik egindakoak, komilarteko gezurretako antzerkia ziren, ez? Eta, bai, ateratzen ginen publiko aurrera, eta kantatzen genituen bertso poli batzuk, ikasitakoak, eta, bueno, jendea txundituta geratzen zen, eta gu, apur bat trebatzen, jende aurrean kantatzen ere, pixka bat ohitzen joateko bide bat izan zen hori, ez? Gipuzkoako txapelketa honetan, bai udaberriko fasean, bai udazkenean ere, zuen bertso eskola presente egonda. Zuek nola hartu duzue aitortza hau? Nik uste guretzako aitortza baino gehiago gure maisuentzako aitortza dela. Guk arrastoan segin genuen ez da, baina intuizio hori izan zutenak Patxi, Xanti eta Juanito dira. Niri poza sortzen dit ikustea nola gurpila ez, raka bueltaka doan aurrera eta nola gazte jendea sartzen da oraindik ere eta Gipuzkoa mailan adibidez zenbait bertsolari gazte dagoen, ez? Ni bai sentitzen ez bide hortako partaide bezala, ez? Poz hori, ez? Zu Mantxi postaria zara. Andoni bizilaguna da.
Zure bizitzan bada, nahi ez beste krisi, horren mutil argila jatorreta bisi. Beti ertetzen zera, zer zeberri mantxi, gaur ere etzaizu kartarik iritsi. Gaur ere etzaizu kartarik iritsi. Goizeroko kaixoa adeitsuen arau, zerbait ba alda mantxi, ta gaur ere barau. Egunen zenbat karta dauzkazu 3-4, zuk lana mantentzeak horrek harritzen nau. Zuk lana mantentzeak horrek harritzen nau. Hau da arpa jotzea ze gazte pikaro, bere kulpen, bere penen kulpante, jarri nahi nau klaro. Nik nere lana bete behar dut zeharo, karta ez irikitzea zuen esku dago. Karta ez irikitzea zuen esku dago. Hor arrazoia dezu, ezin dizut uka. Zuk banaketarekin hasi eta buka. Funtzionarioarena daukazu kondukta, hilbuka eran berdin kobrauko dezuta. Hilbuka eran berdin kobrauko dezuta. Funtzionarioa naiz, neretzat mejora, zu triste bizi zera, hortxe dago proba. Bazkaita gonbidatzen zaitut hau ganora, ez da menua izango, kartara izango da. Ez da menua izango, kartara izango da. Kontxo pixkat berotzen, doa pausuz pausu. Moto xar batean, zentozen jotasu. Ta orain bazkaltzeko, egiteko kasu, favorez idatziz eskatu ezazu. Favorez idatziz eskatu ezazu. Bat nigana dago etorria, esplikatuko banutxit parregarria. Bizkaian egin dute prueba berria, kutxilorik angabe hiltzeko txerria. Erakutsi diote istilu gorria. Familiak zuten nola baitazia, erdi bana jateko kendu nahi bizia. Abilak egundaino beti malezia, lau lagunen artean zerra gurezia. Behintzat eskapatzeko izan du grazia.